jantokian, zukalde bat jantokian. Lapiko txentzu nahi dugu eskolako jantokian. Zukalde bat jantokian, zukalde bat jantokian. Usain gozo aigarri nahi dut eskolako jantokian. Ni la posta gana ez, orduan bo txipiro ja gustatzen zaizkit, baina ez da ene platea favorito ere. Gustatzen zait, ba, lagunekin egoiteko, ondo pasatzeko, musika, beste... Da beste giro bat, adibidez, txosnetako giroa gauan, ene adinarekin, ez da hain beste gustatzen, ez da lehen bezala. Baina goizean, hemen egoitea, giro lasaiagoa, hamaiketakoa, ardoa lagunekin, hori bai. Gustatzen zait. Beno, uste dut lehenak amaretan edo eta nieto ginaiz pixka bat geroxeago zenta amaiketa ekartzeko, bakizu. Zenta amaiketa behar zen. Bueno, ardoa ekarri zuten beraiek, baina falta zen txorizoa, gatzna eta beste gauza batzuk.